saldatu egiten direnak halako deklarazioak entzuten, eta guk hamarkadak daramatzagu esaten, nortzu ziren gure seniden heriotzen erantzuleak, eta harritu egiten hau, ez? Orain bapateko asaldura agertzea, eta beste kasu batzuetan isiltasuna, ez? Impunitate hori. Barrenugoren adierazpenek gaitzezpen olda eragin dute eta laster erreparatuko diegu erreakzio horiei, lehenago baina bada gurean beste lerrobururik. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen zirriborroak euskararen inguruan barnebiltzen dituenarekin kezka agertu du Euskalgintzaren Kontseiluak ekimenak dio, legearen aurre proiektuak ez duela argi zehazten zein izango den etorkizuneko hezkuntza eredua. Bada Paul Bilbao Kontseiluko idazkari nagusia izan dugu gurean gaur gonbiatu nagusi gisa eta halaxe aritu da gurako luketen ereduaz. Ikasle guztiei edozein jatorri dutela, edozein baldintza soziolinguistikoetan bizi direla eta bar, ikasle guztiek derrigorrezko hezkuntza amaitzen dutenean lortu behar dutela B2 gaitasuna euskara. Egia da, Jaurlaritzak aurkeztu duen lege zirriborroan hori jasotzen dela, baina ez du zehazten zein izan behar duen bideak, eta gure ustez hor dago benetako gakoa. Horrexegatik, azkeneko hamarkadetan gure ikastetxeetatik haur euskaldun eleaniztunak atera dira, hori evidentzia da, eta ikusi da zein den arrakastan dien duen eredua, eta hori da euskara ikas eta irakas hizkuntza duen eredua. Izan ere eskatu dute eskola publikoa izateko sistemaren benetako ardatza. Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformak deituta manifestazio jendetsua egin dute larun batean Bilbon eta bertan galde egin dute guztiz aldatzea Eusko Jaurlaritza ontzen ari den hezkuntza legeak hartu duen norabidea. Eskola publikoa indartzeko eskatzea eta Eusko Jaurlaritza ontzen ari den hezkuntza legeari ezezkoa ematea. Bisede nagusi horiekin milaka herritarrek batekin zuten larun batean Euskal Eskola Publikoa Zarro taldeak Bilbon antolatu zuen manifestazioarekin, ikasleen sindikatuek, familien eta irakasleen elkarteek, eta LAB, Estilas, Komisiones Obreras eta SK sindikatuek osatzen dute plataforma, eta hezkuntza lege berrian eskola publikoa hezkuntza sistemaren benetako ardatz gisa hartzen ez dela uste dute. Hortik protesta salatu dutenez, legearen aurreproiektua privatizatzailea da, ez du segregazioaren arazoarekin amaitzen, adoktrinamendua onartzen du, eta euskararen normalizazioan atzera pausoa dakar. Bestaldetik, soldaten bilakaera Hego Euskal Herrian pobretzea eta prekarietatea izeneko txostena aurkeztu du ELA sindikatuak goiz honetan, bertan soldaten bilakaera aztertu du eta ondorioztatu du soldatak 13.968 euroko galera metatua izan duela 2008tik. Horrez gain, sindikatuak azaleratu duenez, soldaten erosalmena txikiagotzen ari da eta aldiz produktibitatea handitzen. Horrela, ELAk salatu du patronalek irabaziak ezkutatzen dituztela, Maria Txibiten Nafarrako lehendakariaren eta Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariaren gobernuen babesarekin. Mitxel Lakuntza, ELAko idazkari nagusia. Eta KPIa igotzea nahi ez dutenak, zer da nahi dutena? Etekinak handitzea. Ez dago beste sekreturik. Gaur egun soldatak ez igotzea da, etekinen alde egitea. Enpresa zehatz batzuen etekinen alde egitea. Eta gaur egun horregatik prekaritateari buruz hitz egiten dugunean ere soldatei buruz hitz egiten ari gara batez ere. Eta egungo egoera honetan KPI-ren defensa, KPI-ren igoera ezin da inolaz ere erlatibizatu. Tubacexeko langileek 2021 egindako 7 hilabeteko grebaren protestetako batean atxilotutako beharrin bat epaituko dute gaurtik aurrera. Gasteizen fiskaltzak 15 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du Aintzane Mendiarentzat, agintaritzaren kontrako atentatua egitea leporatzen diote eta ertzain bati bularrean ukabilkada bat ematea egotzi. LAB sindikatuak salatu du muntai poliziala dela eta elkarretaratzea deitu du langileari elkartasuna adierazteko astelehen honetarako Gasteizko justizia auzitegiaren aurrean, han izan da Hamaika Telebista. Alde batetik, kontzentrazio honekin salatu nahi dugu beraren aurkako muntai poliziala, dakizuenez, fiskalak 15 hilabetetako espetxe zigorra eskatzen du beraren aurka Tubacexeko lan gatazkan parte hartzeagatik. Bestaldetik baita ere zentzu honetan Eusko Jaurlaritzaren
arduragabekeria eta baita ere jarrera salatu nahi dugu. Zergatik orain Eusko Jaurlaritzak edo Arantzia Tapiak ez dira agertzen publikoki Tubacexek bere garaian esan zituen gezurrak salatzeko. Ordea, Parisek beste 6 hilabetez luzatuko du mugaren itxiera, 2023ko aprilaren amaierara arte Euskal Erakundeek bidalitako adierazpen, mezu eta kexa ugariek ez dute lortu orain arte mugaren esia zentimetro bat bera ere mugitzea. Bai ordea, izan dira gizarte mugimenduak auskotutako protestak eta ekintzak, bai Euskal Herrian zein Katalunian ere, Maite Ubiria kazetariak landu du gaia naizen, eta berarekin egin dugu konexioa gaur Parisek hartutako erabakiak hobeto ezagutzeko. Arrazoi ezberdinak mahai gainean emanez, berritzen du Schengen tratatuaren inguruko aplikazioari buruz harturiko erabakia. Horrek askotan aipatu dugun bezala, trabantillak sortzen ditu, mugaz gaindiko eremun horren baitan bizi diren biztanleei begira, baina nik esango nuke erabaki horrek oraindik ere bai eragin gordinagoak, latzagoak baditu Irunen metatzen diren migrante horiengan. COP27 klima larrialdiari buruzko biltzarra abian da Egipton erronka askorekin aurretik gaur eta bihar munduko agintarien goi bilera egingo dute 120 estatu buru eta gobernu bururen parte hartzarekin. Lehen aldiz herrialde pobrenak konpentsatzeko aukera sartu dute gai zerrendan. COP27ren irekiera ekitaldian datu adierazgarri bat ere plazaratu du munduko meteorologia erakundeak. Azken 8 urteak historiako beroenak izan direla. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari direla ohartarazi du erakundeak, itsas mailaren igoera bizkortzen ari da. Munduko batez besteko tenperatura igotzen, Europako glaziarren urtzeak markak hautsi ditu eta muturreko fenomenoak hondamendiak eragiten ari dira. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai jorratuko dituzte horrela, azaroaren 18ra arte nabarmentzekoa bestalde, ez direla izango ez Txina, ez India, ez da Errusia ere, baina bertaratutako ordezkariek bitariko bilerak egiteko ere baliatuko dute aukera. Gaur dira biltzekoak esaterako Emmanuel Macron, Frantziako presidentea, eta Rishi Sunak Erresuma Batuko lehen ministro berria. Gurera hueltan kultur arloan, bere zigilua jarri zion Sustraikolinak larun batean Irungo Fikoba erakustazokan jokatu zen saioari, bere estiloan aritu zen ariketa denetan, aldiro ale bikainak utzi 710 punturekin nagusitu zen 6 bertsolarien artean, horren bestez emandako erakustaldiaren ordainetan, zuzenean sailkatu da final aurrekoen hurrengo itzulira, Baionako saioan kantatuko du azaroaren 26an. Badakit dena dela, nire izan nintekela. Aldiz lerroburuekin bukatzeko kiroletan Altuna 3. Elordi kanporatu du eta 7. finala jokatuko du jarraian. Partida zoragarria egin zuen atzo Amezketarrak eta ez zion aukerarik eman Elordiri. Ezkurdiaren aurka jokatuko du finala.
Astelneko lehorburuak hauek iritsi da eguneko argazkari heltzeko unea. Jose Barrionuevo Espainiako barne ministro ohiaren hitzak entzun ditugu, naiz eta Barrionuevo zigortu zuen Espainiako Auzitegi Nazionalaren sententziak gauz bera ez esan. 10 urteko kartzela zigorra ezarri zioten Mareiren baiketagatik, baita Rafael Bera segurtasun idazkari izandakoari ere. 3 hilabete soilik pasatu zituen kartzelan Jose Maria Aznarren gobernuak indultua eman baitzion. Barrionuevok gerra zikina antolatu zuela aitortu du eta horretan bestak beste Jose Maria Larretxea eta politiko militarreko kidea baitzeko agindu zuela adierazi du. Espero zenez, adierazpenok gaitzezpen oldea eragin dute. Esaterako hitzon aurrean humilazioa bakarrik senti daitekela esan du Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako eledunak. Halaber, halako adierazpenak salatzea eta isilik ez geratzea ezinbestekotzat jo du entzun. Barrionuevok esan dituen gauzak eta Barrionuevok esandakoak erabiltzeko erabili duen tonoa oso mingarria dela biktimentzat. Bereziki garrantzitsua iruditu zait, etaren biktima izan direnek honen aurrean agertu duten kritika eta kontrako jarrera. Baita ere, Rafael Romero diputatu Gipuzkoar sozialistak egin dituen adierazpenak. Barrionuevo ministro izan zen bitartean, berak horrela esaten du, jakitun zela gertatzen ari zenaz, adierazten du baita ere, modu batera edo bestera, gobernu Espainiarrak erabaki zuela indarkeria honi aurre egitea Frantziako gobernuak estutu zuenean. Eta beraz, alde horretatik oraindik onartezinagoa da. Hain zuzen ere Barrionuevoren hitzak atera diren bezain pronto hasi dira politikarien arloko pertsonen eta biktimen elkarten erreakzioak eta iritziak ateratzen. Haritik, Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegik Twitterren azpimarratu duenez, Barrionuevok Marei askatzea agindu bazuen, hori izan zen Larretxea baitza eta gainerakoak galen izenan hiltza ere agindu zuelako. Era berean, Jone Belarra Podemoseko idazkari nagusi eta eskubide sozialen eta 2030 agendarako ministroak nabarmendu du, inork ez lukeela ezein tribunatatik estatu terrorismoa normaltzat jo behar. Egiarizor Fundazioak gatazkaren testuinguruan aplikatutako justizia ereduaren desorekak kritikatu du eta Fernando Buesa Fundazioak esan du onartezina eta iraingarria dela etaren aurkako gerraztekina herrialde demokratiko batean defendatzea. Ordea Maria Jauregik eta 2000 urtean hildako Juan Maria Jauregiren alabak PSOEri eta Pedro Sánchezi eskatu die hitz egin dezatela honetaz eta Iñaki García Arrizabalaga komando autonomo antikapitalistek 1980an Donostian baitu eta hil zuten Juan Manuel García Corderoren semeak gogorarazi du zure senide baten hilketa justifikatuta zegoela irakurtzea eraisgarria dela. Egia, justizia, erreparazioa eta memoria eskatu ditu galen biktimentzat. Gaizlatuta berriz aipatu dugu lerroburuetan Hego Euskal Herriko soldaten garapenaren inguruan osatutako txostena aurkeztu du goiz honetan ELA sindikatuak. Txostenean, besteak beste azken urteotako soldaten igoera eskasean eta langileen erosalmenaren galeran egoten da azpimarra. Aiara Durreta. Soldaten bilakaera Hego Euskal Herrian prekaritatea eta pobretzea izeneko txostena aurkeztu du ELA sindikatuak. Bertan, sindikatuak soldaten bilakera aztertu du eta besteak beste ondorioztatu du. Soldatak ia 14.000 euroko jaitsiera metatua izan duela 2008tik. Hala ELAk hainbat proposamen maingaineratu ditu. Besteak beste, lanaldia 32 ordura murriztea, kapileren aberako soldatak eguneratzea eta genero arrakalari aurre egitea. Horrez gain, soldaten erosalmena txikiagotzen ari dela adierazi du sindikatuak eta produktibitatea aldiz handitzen. Horrela, patronalek irabaziak izkutatzen dituztela salatu du sindikatuak eta hori egiten dute gainera, Zibiteren eta Urkulluren babesarekin. Hau ez da kausalidade bat, hau antolatua dago. Ofensiboa dago, etekinen alde egiteko soldaten truke. Eta ofensiba horretan nortzu da? Potere ekonomikoak, patronala, eta hori egiten da gure agintarien babesarekin. Urkulluren gobernuaren babesarekin, edo Nafarroko gobernuaren babesarekin. Babes politikoarekin egiten dira
halako ofensiak. Lan gatazkei helduta berriz, bihar bilduko dira Bizkaiko metaleko sindikatuak patronalarekin lan hitzarmenaren negoziazio mailan bada batzarraren atarian UGT, Komisiones Obreras eta Labek astebeteko grebarekin mehatxatu dute akordiorik ezean Naiara Deurretak azalduko digu. Bizkaiko metalgintzaren lan hitzarmenaren negoziazioan akordiorik lortzen ez daute den patronalarekin greba gehiago iragarri dituzte sindikatuek. Azaroaren 28tik abenduaren 2 arteko lanuztea proposatu dute sindikatuek. LAB, Komisiones Obreras, UGT, CGT, CNT eta SK sindikatuek prentza oharbidez adierazi dute gainera. Ez daudela ados negoziazio egiteko moduarekin eta adierazi dute ez dutela onartuko baldintzen okertzea ez da eros almena galtzea ere. Asteartean berriro bilduko dira bi aldeak eta jokoan dagoena da astebeteko grebaldia. Bien bitartean, Bizkaiko patronaleko presidente, Carolina Pérez Toledok, ziurtatu duenez, Bizkaiko metalgintzan akordioa lortuko dute. FBMI argi eta garbi utzi, borrokan jarraituko degula, hitzarmen berri bat lortu arte. Zer daude eskatzen metaleko langileak? Eskatzen dutena da soldata igoerak duinak. Eta ez dutena nahi ere da bere lan baldintzetan atzerapausorik. Hori, momentu honetan, da mai gainean dagoena patronaleren aldetik. Eta aipatu dugu dagoeneko Tubacexeko langile baten aurkako epaiketa hasi da gaur Gasteiztenari. Tubacexeko greba mugagabearen testuinguruan 7 langile auzipetu dituzte bada azaroaren 7an Aintzane Mendia Tubacexeko behargina epaitu dute Arabako probintzia auzitegian. Agintarintzaren kontrako atetatua leporatzen diote eta horregatik 15 hilabeteko espetxe zigorrari aurre egin beharko dio Mendiak. Auzipetuari babesa emateko gainera elkarretaratzea deitu du saldutako langileen plataformak austegiaren atarian. Labek salatu duenez bestaldetik egosten dizkioten gertakariak montai polizial bat dira. Tubacexeko greba mugagabea kriminalizatzeko asmoz. 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri nahi diote Aintzane Mendiari 2021ko ekainean Tubacexeko elkarretaratzengatik. Agintaritzaren kontrako atentatua leporatu diote eta ertzain bati ukabilkada bularrean ematea egozten diote. Epaiketa astelehen honetan izan da eta Gasteizko epaitegien aurrean bildu dira Tubacexeko langileak eta salatutako langileen plataformako kideak ere. Aintzane Mendiari euren babesa eskaintzeko. Alde batetik, kontzentrazio honekin salatu nahi dugu beraren aurkako muntai poliziala, dakizuenez, fiskalak 15 hilabetetako espetxe zigorra eskatzen du beraren aurka Tubacexeko lan gatazkan parte hartzeagatik. 2021ko ekainean Tubacexeko langileak epaitegiaren aurrean bildu ziren aurreko mobilizazioetan bezala. Akusatuak sarreran eta irteeran txalotzea eta ondoren etzera edo piketera joatea zen euren asmoa. Hala ere, ertzaintzaren brigada mugikorrak zabaldu zuen dispositiboa eta bultzaka hasi ziren. Aintzane Mendiak dioenez, 3. lerroan zegoen eta bapatean lehen lerroan ikusi zuen bere burua. Mendiak azaltzen duenez ondoren hormaren kontra atxilotuta egotea eta gorputza kolpez beterik izatea gogoratzen du. Testuinguru honetan mobilizazioan salatu dute ere egoera hau kriminalizazio estrategia bat dela, Tubacexeko greban aktiboki parte hartu zuten eta euren lanpostuak defendatzeko eskubidea erabili zutenak zapaltzeko. Bestaldetik baita ere, zentzu honetan, Eusko Jaurlaritzaren arduragabekeria eta baita ere jarrera salatu nahi dugu. Zergatik orain Eusko Jaurlaritzak edo Arantzia Tapiak ez dira agertzen publikoki Tubacexek bere garaian esan zituen gezurrak salatzeko. Gauzak horrela orain ikusteko dago Arabako probintzia auzitegiak aurrera eramango duen sententzia.
COP27 klima larrialdiari buruzko biltzarra abian da Egipton erronka askorekin aurretik gaur eta bihar munduko agintarien goi bilera egingo dute, 120 estatu buru eta gobernu bururen parte hartzarekin lehen aldiz herrialde pobrenak konpentsatzeko aukera sartu dute gai zerrendan. How many more wake-up calls does the world actually need? Entire regions becoming unlivable, and the strain on the global movement of goods and the pressure of people to relocate because of the climate crisis becoming almost unimaginable. It gives me great pleasure to propose that the conference elect, by acclamation, His Excellency, Mr. Sameh Shoukry. Excellencies, distinguished delegates, allow me once again to express our appreciation to everyone who contributed to the smooth and rapid adoption of the agenda. Our success in launching our work without delay, I particularly welcome the agreement of the parties to include a new agenda item on funding arrangements to respond to loss and damage. COP27ren irekiera ekitaldian datu adierazgarri bat ere plazaratu du munduko meteorologia erakundeak azken 8 urteak historiako beroenak izan direla. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari direla ohartarazi du erakundeak. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai jorratuko dituzte horrela azaroaren 18 bitartean. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari dira. Itsas mailaren igoera bizkortzen ari da, munduko batez besteko temperatura igotzen, Europako glaziarren urtzak markak hautsi ditu eta muturreko fenomenoak hondamendiak eragiten ari dira. Munduko meteorologia erakundeak emandako datuaren arabera, azken 8 urteak historiako beroenak izan dira. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai jorratuko dituzte abian den COP27 goi bileran, Egipton. Sharm el Sheikhen izango dira azaroaren 18 bitartean. Every report shows that we are making some progress. They're equally clear that there is so much more to be done in this critical decade. Luzaroan zintzilik egon den gai bati heldu diote. Aurten lehenengoz agenda sartu dute herrialde garatuenek pobrenei kalte ordaina emateko aukera. Kalte ordaina klima aldaketaren biktima diren garapen bidean dauden herrialdeei, klima aldaketak eragindako kalteengatik. Sameh Shoukry Egiptoko atzerrigaietarako ministroaren ustez gai hori agendan sartzeak erakusten du elkartasun sentimendu bat badagoela klima hondamendiak jasaten dituztenekiko. Bilera honekin hitzetatik ekintzetara igaro nahi dute, negoziazio fasetik hartutako konpromisoak egi bilakatuz. Egipton 40.000 parte hartzaile baino gehiago biltza espero da, historian parte hartze gehien izango dituen goi bilera klimatikoa izango dela aurreikusita. Gutxienez 100 estatu buruk eta gobernu buruk baieztatu dute goi bilera horretan parte hartuko dutela. Besteak beste Joe Biden AEB-etako presidenteak eta Rishi Sunak erresuma batuko lehen ministro berriak. Nabarmentzeko ordea ez Txina, ez India, ez Errusiare ez direla goi bileran egongo. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen. Gurera hueltan Nafarroako Ager eremuko herri guztiak elkartzeko ahalegina egin dute asteburu honetan Azkoinen. Izan ere, agerraldia ekimenaren helburu nagusiak Ager eremuan euskararen ezagutza eta erabilera zabaltzea eta euskal zaletasuna piztea dira. Horretarako lehenbiziko agertopaketak burutu dituzte asteburuan. Bertan, Nafarroako erdialde eta hegoaldean euskararen erabilera sustatzeko egiten ari den lanari buruz hausnartu esperientziak trukatu eta erronka berriak ezarri dituzte ikusi.
baina Nafarroako ager eremuan mugatua da euskararen ezagutza eta erabilera, izan ere euskararen iragan iluna ezagutzen dugu, baina gaur egun oraindik ere inposatutako mugak ditu hizkuntzak Nafarroako lurraldean. Euskararen zonifikazioaren legea horren adibide da. Sandra Urra. Euskaraz ikastea eskubidea da Nafarroan, hala ere tuterako edo elizondoko umeek ez dituzte baldintza berdinak bete behar euskaraz D eredu publikoan ikasi ahal izateko. Hortaz, kalera atera gara zonifikazioaren inguruan jendeak duen iritzia ezagutzera. No, pentsatu ere gainera. Nafarroan ez da, lehenago elizondo ditzen eskuari mintzetzen. Lehenago, hori jarri dire fanatikoak eskuarekin. Ni konprenitzot kultura ikontzia denako, baina fanatikoak izatea beste gozbetonetako, ja. Sin sentido bat erraten dena, ez da ulertzen, ez? Nik uste dut euskararekiko alako, ez dakit, gorroto bat edo izan barra dela hor funtxean, nik ez dut ulertzen Nafarroa batean adibidez, ume batek Miranda de Argan aukerez izatea euskaraz ikasteko. Gurasoek nahi baldin badute, nik uste dut eskubide hori bermatu bartzaiela. Edo tuteran izan, edo hemen beran izan, edo elizondon izan, ez? Eskubideak ukatzearena ez dut ulertzen. Nafarroa baten, non euskara gure hizkuntza den, bereizgarri bat, ohore bat, edo ez dakit, orgullorako zerbait izan behar dena, eta eskubide bat izan beharko litzatekeena, hola baztertua izatea, ez? Azkenean ikuste dut hor, politikoki kudeatzen den zerbait dela, ez dela errespetuz tratatzen euskera behar den bezala, eta gero hor hartzen diren erabakiak askotan edozein lanpostuaren eskaintzetan ez baloratzearena, nik uste ez bakarrik dela alde batera uztea, ez? Nola baiteren mespretsuz tratatzea bezala dela, ez? Da horrek amorroa sortzen dit. Ni euskalduna naiz, etxetik beti euskaraz mintzatu gara, eta gu privilegio hori jaso dugu, ze privilegio bezala hartzen dut bertze hizkuntza jakitea. Eta bertzei nahita izan, naiz eta hori nahi izan, ez aukerarik ematea ere, borroka bat sortzea hortik, pena handia ematen dit eta tristura. Baina zoritxarrez hau da daukagun gobernua, hau edia gure politikariek orain erabakitzen dutena, eta hori pairatu barra dugu. Espero dut alde hortatik igual mendien etorkizuna ez bezala, hontan aurrera pausuak ematea eta etorkizun politago bat izatea euskarak Nafarroan. Irrestasun gehiago eman behartzela, hemen euskara, hemen behinpin euskara haunitz solasten da, eta behartutela laguntza gehiago edo jendeari aukera gehiago eman euskeraz hitz egiteko, ikasteko eta solasteko alden leku gehienetan. Anomalia bada, baina ulerkorra egungo politikariek oraindik ere hizkuntza ikusten dutelako eraso bat bezala. Orduan izugarria da, ulertezina da, eta bakarrikan ulertu lehike hemengo politikaren arabera. Ziur naiz, atzerrian hau ulergaitza izango litzatekela eskualde berdineko, lurralde berdineko hiritarrek eskubide ezberdinak izatea. Hori nik usteet beste inun pasatu ez leheken gauza bat izango litzatekela, ezpada politika honen arabera ikusi. Bestaldetik, Balioa gara izeneko argazki erakusketa ibiltaria inauguratu du Bilboko udalak. Erakusketa 17 irudik osatzen dute eta bakoitzak gaineran balio bat irudikatzen du, protagonistak udalerriko pertsona anonimoak direlarik. Erakusketa Arriagako plazan aurkeztu dute, baina datozen hilabetetan Bilboko kaleetan eta plazetan jarriko da ikusi. Balioak gara izeneko argazki erakusketa inauguratu da Bilboko Arriaga plazan. 17 irudiz osatutako erakusketa ez da bertan zoilik ikusgarri egongo. Datozen hilabeteetan Bilboko plazetan eta kaleetan kokatuta egongo baita. Balioa gara. Argazki erakusketa honetan gaude, gaur inauguratzen dugu erakusketa hau, eta abenduaren 28 arte egongo da Bilboko kaleetan. Izango da erakusketa ibiltaria eta aire zabalekoa baita ere.
Balioak gara argazki erakusketa ibiltarian argazki bakoitzak balio bat irudikatzen du, eta guztietan protagonistak udalerriko pertsona anonimoak dira. Bueno, zer egin nahi dugu? Nahi duguna da balioak kalera ataratzea eta Bilboko balioen agiriari ikusgarritasuna ematea. Eta egin nahi dugu hori era atraktiboagoa, erakargarriagoa, baita ere artistikoagoa eta hurbilagoa. Eta horrexetarako ipini dugu aurpegia. Balio bakoitzari aurpegia ipini diogu. Eta aurpegi horiek pertsona ezezagunen aurpegiak dira. Horrek esan nahi du denok izan gaitezke pertsona horiek eta gure ekintzekin, gure jarrerarekin guk erabakitzen dugu ze balioak eduki nahi ditugun geure bizitzan. Ekintza hau Bilboko balioen hiria proiektuko bide horrian dago. Parte hartze bidezko ekimen bat da, Bilboko udalak sustatua, baina hasiera-hasieratik herritarren elkarlanarekin eraikia eta garatua. Esparru publikoan izatea. Zein da geure helburua? Alba dugu denbora apur bat eduki argazki baten aurrean gelditzeko, hausnarketa txiki bat eitzeko eta azkenean erabakitzeko zeintzuk izan zein baloreak eduki nahi ditugun geure bizitzan. Ziur gaude Bilboko udaletzean, konbentzituta gaude, geure gizartea balioetan oinarritzen bada, geure balioak, geure sustraiak badira, gizarte hobea izango gara, gizarte inklusiboagoa izango garela. Elneko kontuak horrela iritsi da albistegiaren bukaera. Gaurkoan Paul Bilbao Euskararen Kontseiluko idazkari nagusiari eginiko elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu, hezkuntza legea hizpide. Eta honekin besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi zituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eus atarian ondizan eta bihar arte. Kaixo, gaur Zangotza bisitatuko dugu. Bazatozte gurekin, guazen! Zangotza Aragoi ibaiaren ibarrean dago. Leire eta Peña mendilerroetatik gertu. Zangotzerria eskualdeko hiriburua da. Gainera, Nafarroako erresumarentzat defentsa eta estrategia handiko tokia izan zen. Itxasoak aztua du zure izena, gurea zen ondatik. Batetik, Giheizetara Euskara elkartean zaudete, bai? Baina Maia zure aikako ardura esan dezagun, ez da? Bai, hori da, bai. Zure irria. Hemen orain puntoeko denda daukazu, dena ekologikoa daukazu, bertakoa... Gorantz noa. Sonia! Kaixo! Zangotzako zinegotzia! Bai, eta baita Zangotzako argazkilaria! Bai, ere bai! Ongi algauda! Ze harreman daukazu ikastolarekin? Gorantz noa. Nagusi izan ere asteburua Zein
Legearen bideak. Eta gure eredu bakarra eta edo Sestao. Euskaraldiak gura zen dizkiogulago mugimenduak bi nagusi bat Unei badugu Istunekin bakar eta hildo euskararen egoera Kaixo, gaur Zangotza bisitatuko dugu. Bazatozte gurekin, guazen! Zangotza, Aragoi ibaiaren ibarrean dago, Leire eta Peña mendilerroetatik gertu. Zangotzerria eskualdeko hiriburua da. Gainera, Nafarroako erresumarentzat defentsa eta estrategia handiko tokia izan zen. Itxasoak aztua du zure izena, gure
batetik Giheizetara Euskara elkartean zaudete, bai? Baina Maia zure Aikako ardura esan dezagun, ezta? Bai, hori da. Zangotzan. Bai. Zure irria. Hemen orain puntoeko denda daukazu, dena ekologikoa daukazu, bertakoa... Gorantz noa, gorantz noa. Sonia! Kaixo! Zangotzako zinegotzia. Bai, Eta baita zangotzako argazkilaria. Bai, ere bai. Ongi gaude hemen. Bai. Argiztapen aldeetik eta ongi gaude. Bai, primeran. Aterako gara superguapas. Marta eta Saila, Saila eta Marta, ikastolan gaude, zuek ikasleak ez zarete. Ze harreman daukazue ikastolarekin. Gorantz noa, gorantz noa, gorantz noa, gorantz noa. Ta orain libre naiz, haizea bezala, libre noa. Bueno, pues legealdi guztian ikusten ari gara nola Maiak eta bere taldeak kudeatu duten udala bere kortijo propioa balitz bezala. Horrela gertatu zen adibidez Labairu jaunak ordaindu gabe eraman zuenean kotxea, edo adibidez Caballero Andreak bere anaiaren bulegoari hiru kontrato atzez eman zionean, zinegotzi baten alabari, Navarra Sumako zinegotzi baten alabari eman zioten baitere 40.000 euro kontzertu bat aurrera ateratzeko, hau da, hauek konsideratzen dute hiria bere kortijoa dela. Eta orain gertatzen ari dena ikerketa batzordearekin horrekin lotuta dago. Hau da, ziur gaude eta hori da ikerketa batzordeak demostratuko duena kudeatu erabili dituztela baliabide municipalak partiduaren zerbitzuan, ez da? Eta hori lotsagarria da, eta hori gainera ez da bidezkoa. Beraz, gertatzen ari dena, pues hori, konfunditzen dutela hiriaren interesak eta partiduaren interesak, eta dedikatzen dizkiotela baten baliabideak bestearen onuragai. Eta hori da, seguro, ziur naiz, ikerketa batzordeak demostratuko duena. Bueno, pues hemen berriro ere ikusten ari gara, garai batetan Maia jaunak egin zituela, ez dakit ez, aurrerapen apokaliptikoak gertatuko zen gure proiektuekin, Labriteko zaldaina 24 ordutan konpondu behar zuten, Pio 12 goitik bera aldatu beharko zuten, dena suntsitu esan zuen. En fin, bata bestearen atzetik. Ze gertatzen ari da gero, errealitateak kokatzen duela bere tokian Enrique Maia. Eta kasu honetan, hain zuzen ere, buelta eman nahi izan zion gure legealdian hartutako hainbat neurriri, sortu nahi izan dute entrepresa publiko bat, etxeko harretako zerbitzua kudeatzeko eta epaitegiek atzera bota diote. Ondorioa, 3 urte eta erdi pasa ondoren, justu abia puntuan gaudela berriro, eta zerotik hasi behar dela berriro. Beraz, kudeak eta mailan izan da desastre bat. Bueno, nik COVID-aren kudeaketaren inguruan eta aipatzen duzula Madriden Ayusok egindako kudeaketa, benetan iruditzen zait ulertezina. Ulertezina nola adibidez oraindik Madriden Ayusok izan zuen horren kudeaketaren aurrean nola fiskaltzak nola ez duen parte hartu honetan, nola ez duen ofizioz parte hartu, hori niretzat harrigarria da.
Hemen, Nafarroan eta zuzen ere Iruñan, nik uste dut COVID-aren inguruan egin genuen kudeaketa EH Bilduren atzetik guztiz erresponsablea izan zela. Adibidez, COVID komisioa atera zen gure proposamena guk proposatu genuelako, baina ezke baita ere EH Bilduk proposatu zuen adibidez emergentzia bursa sortzea, edo adibidez baita ere merkataritza bonoen sormena gurea izan zen baita ere proposamena. Beraz, benetan pentsatzen dut, COVID egoera oso larria zela ulertu genuela hasieratik eta horregatik jo genuen hiriaren interesaren alde. Bueno, pues ez dakidala oso ongi nola ulertu Navarrasumaren diskursoa, zan nahi dut, esaten ari gara eta jendeari, esaten diogu, krisi energetiko sakona datorrela. Negu honetan kontu zibili beharko dugula. Kalefakzioa erabili behar dela eta argiak ere baita energia orokorrean erabili behar dela zuhurtasunez. Eta horrekin batera, ez dakit, eredugarriak izan beharrean justu kontrakoa egiten dugu. Ez bakarrik gastuak ez ditugula murrizten, hiri askotan egiten ari demezela, hiri askotan murrizten ari dira argiak eta horrekin lotuta dauden gastuak. Hemen berriz areagotu behar dugu, eta hori guztiz ulertezina da. Ze gertatuko da, jendeari esan behar diogula, kasu askotan gainera aukeratu beharko dutela, edo jan, edo beroa, edo hotza pasa, ez bien artean aukeratu beharko dutela, eta guk bitartean argiak jarriko ditugula deus gertatuko ez balitz bezala. Eta orduan ze gertatuko da kasu askotan? Pues hori, jendea iritsiko dela etxera, hotza pasako duela etxean, ezingo dutelako piztu kalefakzioa, baina hori bai, leihotik begiratzen dutenean ikusiko dituzte kaleak oso ongi argiztatuak. Eta hori iruditzen zait, instituzioaren aldetik lotsagarria. Bueno, proposamenak hartzen ditu bi motatako neurriak, batzu dira kojunturalak, esango genuke, eta beste batzu estrukturalak, bederatzi dira osotara, eta batez ere neurri kojunturalak dira oroar diru laguntzak. Ez milioi baten diru laguntza planteatzen dugu gutxienez, adibidez, pobrezia energetikoa dagoen jendea lokalizatzeko, eta laguntzeko, baita ere auzo unitateei baliabideak emateko, aztertzeko auzo bakoitzean zer dagoen, edo adibidez diru laguntzak emateko baita ere kalefakzio zentrala duten komunitateei. Hori neurri kojunturalak esango genuke. Neurri estrukturalak batez ere dira trantsizio energetikoa ahalbidetzeko. Adibidez, behingoz biomasa erabiltzeko gazaren ordez, edo komunitate energetiko gehiago sortzeko, 2023-rako adibidez proposatzen dugu 4 komunitate berri eta bar. Eta zentzu horretan ezin dugu ulertu nola horren aurrean eta datorkiguna kontutan hartuta nola Navarrasumak ez duen apoiatu nahi izan. Bueno, pues gutxi esan aldizut, hemen Iruña hiri txikia da, zorionez, eta mundu guztia ezagutzen gara, hemen, baina, esaten duzun, Diario de Navarrak etzuela hori informatu, zindu sinistu, benetan. Ziurtzaude? Zuela deus esan? Bai, diru publikoa Navarrasumak nola tratatzen duen ulertzeko modurik errezena da Labriteko zaldainarekin gertatu dena. Hau da, hasieran eta berria zelarik 680.000 euro balio zuen zaldaina konpontzeko 1.200.000 euro gastatu dute dagoeneko. Eta oraindik ez dago konponduta, oraindik ez dago irekia berriro. Diru gehiago gastatuko dute oraindik ere. Beraz, ezin da ulertu nola gastatu daiteken askoz ere diru gehiago konpontzeko, zaldaina egintzenean kostatu zuena, baina hori oso adierazgarria da. Are gehiago kontutan hartuta atzo adibidez, Errotxapean, eta auzokideek eskatu ziotenean zaldain bat pasatzeko bustintxuritik Errotxapeara oso beharrezkoa den azpiegitura, Enrique Maiak esan zuen ezintzela oso garestia zelako. Orduan, ezin da oso ongi hori ulertu. Baina, Labriteko zaldaina da, baina baita ere, adibidez, Ipikaren afera famatua,
lagunei, laguntzeko ekonomikoki montatu zuten desastre ura, edo adibidez xake txapelketa 180.000 euro. Bat ere oihartzunik izan ez duen zerbaiterako, edo adibidez banderarena, ezta? Bandera 180.000 euro momentuz gastatu duena, elikagaien bankuari 40.000 euro ematen dion bitartean. Orduan, bere lehentasunak zeintzu diren argi eta garbi ikusten da. Por cierto, Nafarroako bandera atzo bertan eta haize boladengatik eta hautsi zena. Horregatik esaten dut horren gastua oraindik inkrementatzen joango dela. Bueno, nik uste hori dela ez bakarrik modurik hoberena, ezta jakiteko edo hartzeko pulsoa hiriari, ezke da bakarra, ez jendearen gana hurbiltzea eta ikustea horregatik auzoetara joaten ari gara. Baina ezke atzo bertan txantrean egon nintzen, baina gure taldeak EH Bildutik uda hasi baino lehendikona programatuak ditu elkartekin, 100 elkarteekin bilerak. Hor peinekin, edo adibidez Zermin, edo adibidez Pamplonesa, Konparsa, ez dakit, ez, zera guztiekin, elkarte guztiekin. Eta azken finean hori da jendeak zer pentsatzen duen jakiteko modu bakarra. Arrazoi horrengatik baita ere legealdiaren hasieran eskatu nuen propio bueltatzeko irakaskuntzara. Zergatik ez dudalako galdu nahi jendearekiko kontaktua. Eta ez bakarrik lan munduarekin, baizik eta gazteekin ere bai. Hori da gure marka, EH Bilduren marka, beti egin izan dugu horrela, ez, repikatzen dut, ez pentsatzen dugulako modu hoberena dela, baizik eta pentsatzen dugulako modu bakarra dela. Bueno, pues hori da, orain ona etorri baino lehen, egon gara kafe bat hartzen eta tipo bat hurbildu zaigu, horixe bera esatera, bueno, ziur naiz urrengo alkatea zeu izango zarela. Eta horretan egon da aldaketa txiki bat. Legealdian zehar, askotan, gainera, adineko jendea eta hurbiltzen zitzaidan, eta esaten ziaten, zeu zara aurreko alkatea, ezta? Eta orain berriz azken egun hauetan esaten diate, zu zara urrengo alkatea, baina gainera ez galdera moduan, baizik eta baieztapen bezala. Ez nik uste dut gauzak oso ongi egiten ari garela, 4 urte hauetan erakutsi dugula oposizioa lideratzen dugula, eta ez bakarrik hori, baizik eta kapazak izan garela baita ere Navarra Sumari kontra egiteko eta bere borondatearen kontrako neurriak hartzeko, eta orduan pentsatzen dut benetan lan horrek bere momentuan bere saria izango duela, ez dut inolako zalantzarik ere. Iruñan badago gehiengo bat aurrerakoia dena, eta kale mailan somatzen den hori azken finean instituzioetara eraman behar dugu. Hombre, lehentasuna momentu honetan izan beharko litzateke hori, ez? Aurre egin datorkigunari. Zan nahi dut, toki guztietatik esaten ari da, datorkigula krisi energetiko, klimatiko eta ekonomikoa, eta beraz pentsatzen dut ekainetik aurrera instituzioa lideratuko duten pertsonek oso garbi izan behar dituztela bi gauzak. Krisi honetatik atera behar dugula inor atzean utzi gabe, eta gainera krisiak edo krisitik ateratzeko ordaindu beharreko salneurria ordaindu beharko dela modu progresibo batez. Hau da, gehiago ordaindu beharko du gehiago duena. Eta ez alderantziz. Batzutan planteatzen duten moduan.